Gabon deizuela, gauerdian amaituko da Kataluniako hauteskunde kanpaina. Ostegunekoak salbuespenezko bozak izango dira eta kanpainaren azkeneko eguna ere salbuespenezko egoera horren isla izan da. Madrilen egin du ERSek kanpaina amaierako ekitaldia, Estremerako espetxearen atarian, eta bertaraino iritsi da Espainiako eskuin moturra ere. Ordezkaritza katalana iritsi denerako, bertan ziren hogar sozial taldeko kideak Espainiako banderak eskuetan eta independentisten aurkako aldarriak ahotan. Europako Parlamentuko 6 diputatu ere gerturatu dira kartzela horretara. Junkeras ikusteko baimena eskatua zuten, baina kartzelako zuzendaritzak ukatu egin die, burokrazia arrazoiak argudiatuta. Haserre salatu dute, pasaporteak eskuetan, batasuneko estatu bakar batean ere, ez zaiela horrelakorik gertatu. Bestalde, Mariano Rajoyk Kataluniatik bertatik zabaldu du bere azkeneko mezua. Amanece en Barcelona y amanece en España. Buenos días a todos. TV3 telebistan hautagai nagusiek edo erbestean eta kartzelan daudenen kasuan haien gertukoenek bart gauean egindako debatea ere salbuespenezkoa izan da. Eta kanpainan bezala, 155. artikuluaren ezarpena eta prozesu subiranista izan dira jakina ardatzak. Jordi Turulek argi eta garbi esan du Carles Puigdemont boterera itzultzea nahi dutela Junts per Catalunya zerrendakoek. Bé, el primer que farà el president de la Generalitat si guanya les eleccions serà tornar, nomenar el govern anterior, arreglar tots els estropicis que s'han produït per la intervenció del 155 mentre ha estat intervingut i posar fil a l'agulla per allò que va ser el desig dels ciutadans de Catalunya l'1 d'octubre, que és que Catalunya esdevingui un estat independent en forma de república i després, evidentment, una altra cosa, tot el que estigui a l'abast de la institució de la Generalitat per treure els que estan a la presó perquè puguin ser lliures. ERSeko Marta Rovirak adierazi du 155. artikuluaren ezarpena geldiaraziko duen gobernua osatzea dela eskerrak borondatea. Conformar un govern que aturi, que pari els peus a l'article 155 i que en rehabiliti els seus principals efectes. Immediatament aquest govern fort el que farà serà obrir un gran diàleg amb vocació clarament constituent per generar nous consensos i perquè els ciutadans d'aquest país puguin decidir en quina república lliure, justa, volen viure. Ciutadanseko Ines Arrimadas konbentzituta dago ostegunean bozak irabazteko aukera dutela eta presidente gisa auditoria bat egiteko konpromiso hartu du prozesu subiranistara zenbat baliabide bideratu diren jakiteko. Jo, una de les primeres coses que vull fer com a presidenta de la Generalitat és fer una auditoria de la gestió de la Generalitat per obrir finestres, com deien abans, i per saber exactament quants són tots els recursos que s'estan destinant a estructures d'estat, al procés, a la internacionalització de la independència, etc., per poder fer un pacte de priorització de les polítiques socials. Volem parlar molt més de dependència que no pas d'independència. PSCko Mikel Izetak aldiz, 3 aldeko adostasuna nahi du, Kataluniarako estatu akordioa eta gizarte ikuspegia barne hartuko dituena. Voltant d'un triple pacte, un primer sobre creixement i creació d'ocupació, que haurem d'arribar-hi amb empresaris i representants dels treballadors, un segon per un pla de xoc social de 3.000 milions d'euros al llarg de 4 anys i un tercer que sigui un pacte d'estat per Catalunya. Jo de les primeres trucades trucaré al president del govern d'Espanya per oferir-li la possibilitat de fer en el Palau de la Generalitat una conferència de presidents per començar a establir un pacte d'estat per Catalunya. Programako puntu nagusiei helduta, Katalunian komuko Xavier Domenekek paktu bat egiteko konpromiso hartu du eta horren lehen neurria unibertsitate tasak jaistea izan dadila proposatu du. I en aquest nou pacte social dels drets socials, la primera mesura serà la següent. Jo vaig tornar a l'activisme sent professor d'universitat i em vaig incorporar a la política el dia que una noia, un estudiant, em va dir que havia de deixar la universitat perquè li havien pujat les taxes universitàries un 67%. La primera mesura serà baixar les taxes universitàries d'aquest país per tots els nostres joves. Alderdi Popularreko Xabier García Albiolek berriz, bermeak eskaini nahi izan ditu eta lasaitasunaren, normaltasunaren eta konfiantzaren aldeko apustua egin du. La tranquil·litat, la normalitat, la confiança, la responsabilitat seran un dels principals eixos de la nostra acció. Difícilment
podem generar confiança si des del govern de la Generalitat ens dediquem a saltar-nos la legalitat. Per això és tan important que hi hagi un govern que respecti la llei, que respecti la forma de pensar de tothom i que permeti que aquelles persones que en aquests moments tenen en risc el seu lloc de treball el puguin mantenir sense cap tipus de dificultat. Kupeko hautagai Carles Rierak itxaropenaren ahotsa izateko bokazioa dutela esan du, Kataluniako Errepublika posible egiten jarraitzeko. El que volem és donar un missatge d'esperança, d'il·lusió, d'alegria i de confiança en les pròpies forces de la gent d'aquest país i d'una enorme confiança en el moviment republicà d'aquest país que ha fet possible aquesta revolució democràtica tan meravellosa que ens ha portat al referèndum de l'1 d'octubre. I nosaltres el que volem assolir és que la CUP obtingui el millor resultat possible, com he dit abans, per tal de contribuir a una majoria republicana i d'esquerres en aquest Parlament. Badirudi, soka luzea ekarriko duela bestalde, Eusko Jaurlaritzak atzo arratsean aurkeztutako ikerketak. 1960 eta 2014 urteen arteko tortura salaketez egindako ikerketek frogatutzat eman baitute torturen sinesgarritasuna. Pako Etxeberria forentsearen lantaldeak 4.000-tik gora tortura salaketa dokumentatu ditu. Tenemos noticia de 4.113 casos. Hay que decir que a partir del año 2014 ya no hay ninguna denuncia. Esto también es un dato, es una noticia, es noticia para alivio de todos. Decir que en los últimos años no hay ninguna denuncia al respecto. Significa, veremos que los estados de excepción del final de la dictadura marcan unos picos muy altos. Después la franja de los años 80 tiene una incidencia altísima en toda esta desgracia. Después va cediendo con esos dientes forma de sierra y esos valles, incluso en justa coincidencia con que han sido las treguas de ETA, por poner un ejemplo. Aquí tenemos desde militantes de sindicatos, luchadores por la democracia en los años 60, a todo lo que ha ocurrido en el tiempo posterior, a partir también del año 1978, es decir, no es solamente personas vinculadas con ETA, sino todo tipo de personas que se movieron en este ámbito de lo llamado el problema vasco y que, siendo detenidas, alegaron abusos policiales, malos tratos y tortura. Guardia Zibila eta Espainiako poliziaz gain, ikerketaren emaitzek ertzaintza ere jarri dute jo puntuan. 336 kasu baitaude ertzainek torturatu izana salatu dutenenak. Judizialki ez da ertzaintzaren aurkako sententziarik egon, eta horregatik kritiko agertu da Erne sindikatua, baina Eusko Jaurlaritzako bizikidetza idazkari Jonan Fernandezen hitzetan ez da autokonplazentzian erori behar. Ertzaintzaren kasuan, alde batetik, salaketak badaudela usten du agerian ikerketa hau. Eta bestetik adierazten du errealitatea kuantitatiboki eta kualitatiboki desberdina dela. Gainontzeko polizia kidegoen aurrean. Eusko Jaurlaritzaren iritziz, ondorio bereizgarri nagusia da Euskadiko poliziak egitura mailan prebentzio eredua bultzatu duela. Eredu hau oso modu positiboan baloratu izan dute aztertu duten erakunde ikuskatzaileak eta giza eskubideen arloan lan egiten dutenek. Horrekin batera, gainontzeko polizia kidegoekin gertatzen ez den bezala, ertzaintzaren aurkako epai judizialik ez dagoela berresten du ikerketak. Egiaztapen hauek ez dute autokonplazentziazko irakurketarako balio behar. Biktimenganako errespetuagatik eta arduragatik eta giza eskubideko erantzunkizunagatik eta konpromisoagatik jarrera zabala eta iragazkorra hartu behar da kritikarako eta hobetzeko neurriak hartzeko. Jaurlaritzan jeltzalen bazkide diren PSE alderdikoak kritiko agertu dira ikerketarekin eta giza eskubideak urratu zaizkien biktima guztien erreparazioan konprometituta badaude ere, argi utzi dute haiek ez dutela ikerketan parte hartu. EH Bilduk bere aldetik nabarmendu du txostenan jasotako 4.000 salaketa baino gehiagok ez dutela zalantzarako aukerarik uzten. Lan izugarri on baten aurrean aurkitzen garela. Torturaren tragediaren ezbairik gabe azaltzen duen erradiografia bat, erradiografia oso bat, fenomeno honen intentsitate eta zabalera guztia aintzat hartzen duena. Lan honek ahalbidetzen du torturaren infernua ofizialki ezagutzea eta horrekin biktimak aitortzea, errekonozitzea. Baina badago beste galdera bat, implizitua honen atzean eta zertarako
zertarako erabilidan tortura. Eta horri bi erantzun eman behar diogu. Bata, lehengoa, terrorea edatzeko, hainbat pertsonen artean, sufrimendua, mina eragiteko, baina baita ere torturatu zen norberaren kontra edo hirugarren pertsonen kontrako adierazpenak edo salaketak lortzeko. Tortura, entzutegi nazionalak erabilitako eta homologatutako metodoa izan da justizia, edo hobe esan da injustizia ezartzeko. Bain justu, gaur eguerdian, Eusko Jaurlaritzako lehendakari Inigo Urkullu karrera egin dio Europako Kontseiluko torturari aurre egiteko batzordeko idazkari eragileari. Aurrez, Manu Lezertua Arartekoarekin ere bildu da bera. Atzo aurkeztutako txostena egiten parte hartu ez badute ere, tortura ikertzeko ahalegin oro interesgarri jo du. Le CPT je pense 2 ans, a été informé par les chercheurs, les scientifiques, que cet exercice, ce rapport était en préparation. Et nous avons manifesté notre intérêt, c'est-à-dire que c'est un travail intéressant pour nous, mais on n'a pas été formellement associé à ce travail. Bestalde, Ibon Iparragirre ospitalera eraman zuten bart gauean, baina ez dute ospitaleratu, eta Alkalamekoko espetxean dago berriz ere. Preso ondarrutarraren osasun egoera oso larria dela salatu dute behin baino gehiagotan, eta joan den astean epaileak aginduta txostena egin zuen mediku adituak horixe berretsi zuen. Hala ere, espetxean jarraitzen du, eta baldintzapeko askatasuna Espainiako Auzitegi Nazionaleko espetxe zaintzako Castro epailearen esku dago. Jendetza batu da bestalde Baionako tren geltokian pora zioazen 21 etorkinak babesteko. Etorkinekin kolektiboak jakinarazi duenez, 6 hilabete inguru egingo dituzte Prada zentroak zehaztutako bizilekuetan, eta horren ostean Italiara leku aldatuko dituzte. Ordea, herrialde hartan oso asilo eskaera gutxi onartzen dituzte, eta beraz, litekena da Baionatik joandakoak azkenik Libiara eramatea. Hoiekala, ieslarien egoera salatzeko elkarretaratze egin dute, goizean tren geltoki parean. Bertan bildutakoek besarkada eta txalo artean agurtu dituzte trena hartzera zioazenak. Ondoren aurreskua dantzatu diete eta horren ostean trenera abiatu dira. Gasteizko porno eskola itxi egin behar izan dute, talde erlijiosoen salaketa eta internet bidezko mehatxu anonimoen aurrean. Amorru handiz hartu dute ixteko erabakia. Iratxegi arduradunak azaldu duenez, adingabei ez diete eduki pornografikorik erakutsi. Porno eskola gida didaktiko bat zen, ariketa praktikoen bidez, nerabeen heziketa sexuala ikuspuntu feminista batetik lantzeko tresna. Arabako itunpeko ikastetxeetako ikasleen guraso elkarten federazioa dago besteak beste mehatxuen atzean salatu dutenez. Gipuzkoako zaborbiltzaileak greban hasiko dira gaur gauean, aurretik akordiorik lortu ezean 9 hasiko da lanuztea, txanda aldaketarekin batera. Ondorioak ketzi hasiko dira nabaritzen, lurraldearen 60 eta 70 ingururi eragingo baitie grebak. Besteak beste, Donostia, Irun, Errenteria, Hernaniz, Zumarraga eta Tolosari. Udal eta mankomunitateek azpi kontratatuak dituzten enpresetako 1200 langile inguru daude grebara deituak. Deialditik kanpo geratu dira, erakunde horiek zuzenean kontratatu dituzten beharginak. Atzo bilkura izan zuten Donostiako Prekoan enpresen ordezkariek eta ELA Lab Komisiones Obreras eta UGT sindikatuek. Bilera bukatutakoan aitortu zuten jarrerak gerturatzeko balio izan zuela, baina etzen akordiorik lortu. Eta protesta egin dute bestalde Donostiako babesareak deituta Gipuzkoa plazan dagoen Gogoko Goxuak kafetegian ere. Larun batero salatzen ari dira, hainbat langileri ordaindu ez zietela. Laben arabera, 575 langiletik gora dira, beren soldatak kobratu ez dutenak, eta enpresak diru hori guztia aurreztu egin du, prekarietatearen adibide garbitzat seinalatu dute. Aurre hartuta iritsi da Olentzero, Barakaldoko lanbideko egoitzara, ikatza, eramatera. Bulegoa ireki zenetik 2 urte igarota, behar bezalako harretarik ez eskatzeagatik egin dute protesta hori. Gainera, Olentzerok nabarmendu du kartaz jaso dituela bulegoaren inguruko kexak, eta gogora ekarri du auzo horretako langabezia tasa oso altua dela. Es una de las oficinas que peor atiende y encima atiende una población de unos barrios de aquí de Baracaldo de los que más tasa de desempleo tienen. La mayoría de esta zona tiene una tasa de desempleo del más del 20%. Es una tasa muy alta.
Además, pues bueno, entre todas estas malas prácticas que he recibido, que me han dicho por carta, las personas desempleadas, pues se cuentan que cuando entregan documentación para solicitud de una ayuda social no les dicen qué documentación han entregado, deniegan solicitudes y alegando causas que no competen, ¿no?, a la persona demandante, sino por errores de la propia administración. Richard Oribe igerilari paralimpiarrak jasoko du 2018ko urrezko danborra donostiarrek erabaki dutenez. San Sebastian egunez ematen den ohorezko saria lehenengoz aukeratu dute herritarrek bozketa bidez.